leku guen eta gorko gunien gauz beste bideo baten. Eta, bueno, ikusi duzuen moduen jarri ditzuten introen da desberdin ikusi zuen dara, ez da normala, ez da beti jartzen dudana, ez da Zubiakeren kien egiten dudan introa. Zergati da, zeren eta orain kosten zabiz egin da momentu dudan da Fortnite, bai, egizela, baina ez nabil grabetan momentuen, hau da live bat, hau da, grabado bideoe, bueno, itxan horren boteko da saltizpingen, bale, hau da bideoe, zaizan ikusten da grabado dana horretik, eta horren ebelen enten da, kutsik gura bera, komenta gainetik, zer da mire, zintzango grabado momentuen agotxagaz, eta erabaket, bueno, hasiko gara, azte egiten bakanaren, nosbenka live bat, da holan, kutsik gura bera, egin alko zuekin berba pur bat, komenta hau abertzelan den kanala, eta zer etorren dar, urrengo baten kanalera, bale? Orduen, botan saltizpingen, ikusten dut, onda gutxi grabado, baina gutxi grabera ez dut ondo gogoratzen, zein dodan, bale, sartzen azete etxe honetan, bale, nekari. Bueno, no ez dut esan, ja, goizela kanalien, horren etxe biretu dut, 18 bideo de guztia kanalien, azkena da Friday, the 13th, eta bueno, posik nau, ze deko suskriptore barri bat, eta bueno, konturatu naz, ikusi dute, ondala bebai ikusi dute analitiketan, pikatu, ondala holan suskriptore subidatxo bat, pertsona bat igondalako, bueno, suskribidu dalako, eta bueno, suskribidu dan horreri, eskerik asko benetan, eskertzen dut pilot, ez dakit berak bezala eskertzen dut zeten, eta bueno, hori, mendik horrela toriko diez bideo barrizek, eta, bueno, dakizue, horren deko azela, bueno, beste gauza batzuk ikoteko, adibidez Friday the 13th, eta, bueno, ez dakit, Call of Duty eta beharrezko bada edo gulen baten, ez dut demostezo, a ber, hau igo aldozu, igoko dut, adibidez, dekotorre prest edo egoteko prest, Skyrim edo bebai zen alda beste bat, Fallout. Vale, besterik ez, komentetako, eskerrik asko zuen like guztigatik, zuen komentariogatik nahiz eta asko izizen, baina jazta horiekin ja posik nau, eta hori, sin más, horren ja, bueno, zozer esan behar badot bidaren beste zati duten, esan got, vale, biogin esatu dut ML bat, inventatxo batzuk, eta bueno, horrek arnadak dizleak neiku honak, gainera, jolaztu garen beste batzuetan, Zubiak egazta oso ondo horri jatez, azkenen boten dozu lurrera eta azten da urteten keia da perfecto, vale. Orduen, ez da binor, dirunez, eta bueno, goi esortik. Uste izango dizela hiru partida, así que, bueno, luzie bez, baina laburre bez ezta, así que, bueno, prestetan, eta hori. Bai, eskertu da batzu eta komentario jarri zuen nahi, bueno, horrekin gutxi gorera badakitzer zirigon edo guztu bai etxuen edo ez, like ekin berdin pasatzen da, baina, bueno, komentarioekin gutxi gorera, hobeto esaten dozu, a ber, zen like bategaz, bueno, jartzen dozu, guztu bai etxuen la bideoe, baina ez dozu jartzen, a ber, konkretuki guztu bai etxuen bideoe, komentateko era, dauz faktore asko, oza, aluz usan, komentariok onak diezela, ez dakit, komentariok onak diezela, oza, komentitako era nagote esan, edizioa ondo dagoela, jokatzeko modue, partidie, jolaz, aberez, eta bueno, komentario bidez askoz gehiago laguntzen dozu ez, konkretuki zer dan guztoiatzuena, bueno, imagino, kasu honetan, edizioa ez dakit handia izango dan, ze momentuz bakarrik nabil edizioaren parte bat egiten, dala agotxa sartu, baina, karo, gero editetako beste parte baten, ez dakit zer ingo txaten, baina, karo, asko eskertuko txuten, bueno, jartzie hori deskripzioa, a ber, ze parte guztok jatxuen, eto, bueno, esan aluzte zuen, bueno, hau egongo zan hobeto, eta hobetzeko modu desberdin diez. Vale, bai ginen utzi, dirudinez, lehenengo partida horretan, eta no jugo gara Loot Lakera, bueno, eta bueno, Loot Lake badak zure erdiko etxie, ez daula petxarto, oso ondo dau, bueno, sin más, ez dakitan honena jogeteko, ze normalien jotenaz leikoeko kanpoko aldera, ez dakit segatik oinguen okertzuna ben horra sartzie, baina ez dakit, gehienetan jartzen da, zikusten duzu hor dagoela fabrika moduko bat, eta hor asko sobeto ogoten da, osea, egoteko lekue hobeio da. Vale, direnez botakoraz, baina orantxe berdan agertzen da beste pertsona bat, korrika sartu behar izaten naz, ikusi guzue. Momentu edetan, ikusten duzu, han ikusian ditxala, ez da niri, orden, justo, joan sartzea da botekin bat, baina sartu behar izan azari nahi hartzeko arma bat. Orduen, hartu eta hau,
Eta, bera pasada nien, crack, venga. Bi edo hiru tiro guztu dizen dezela, ez da guztiz. Bat. Ah, ez esto, tío. Buah, vale, ez da gogoratzen izan. Vale, ba, uste gala azken partidi, bideo hau esta vez Zeko da neko desberdine live bat Juguna sobetzen babai live bat, baina hau da nire erengoa Así que normala da, zer, arra izateze niretzat barria da Ez da dingo zein Vale, bitu Hau justo da Fortnite guztiko etxerik onena edo lutetako partirik onena Justo parte honetan ikusi duzu hor dagoela etxe bat Eta goiko aldie dagoela eginde ez dala barrikada moduko egiten dozu zenien subnormalak, horrelakoak Eta justo etxe hau uste dela jolaseko onena lutetako gauzak Gainera dago eskinatxo baten, oza, jende asko ez da joeten Justo kasualitati partio honetan bai joetin jate bat Horain intzu duzue, eta uste dut goi gondela, hori da Baina, bueno, azken finien leku ebe ez dago oso dago justo eskina baten Segun nondik hortan den autobuse, jende gehiago gutxiago gongo da Baina berez oso txeona da, normal egoten diez hil kofre edo gutxiko gara Eta etorten da ondo, hemen goten asko gara, ze hor goizen egoten da batzutan goten diez kofri Baina, ez dakit, ez nintzen konturatu eta ez nego justo kofrei Así que bueno Vale, gero, ez dakit segiateko komentetako Ez dakit, sin más Diseinu bebai nik konturatu naz, hobetzen joan azela, ze azken finien ez dakit, nik bezaz nebein espero hola nobetzi diseinu ze, ez dakit, adibidez konturatu zario joan azela hobetzen gauzak, ze ez dakit, World War IIko azken bideoen Osa, lehenengo izen ziren Star Warseko cinematikak eta ikusi zuen azireko parte cinematika batzuk sartu nabeza eta dan alakue Eta gero, adibidez, World War II bukaeran eta holan sartu nabeze, bueno, bebai sartu nabeze holan kamera lentan eta holan pues ez dakite, tiro batzuk eta dana dakue bebai sartu naben, ez dakite, bueno, World War II izan izetana kamera lenta eta bukaeran toko jatenen arma heroiko adibidez naben horre edizioneku desente bat ze ez dakite, naben como kamera urbiltzen zala, gutxinaka subministrora bueno, ben konturatzen da dugu dela hori, ez tartzen azken, zereko eguneko egun eta bizitza bebai Vale, eta gero azkenien, azken bideoen, orain dagoena azkena Gero hau izango da azkena, ikusten da basadie Baina azken bideoen, ez dakit konturatu zari, baina Karo, hasierako parti niretzat bebai Ez dakit, niretzat txulo geratu da hori, hasieran zaten dala Ez dakizue zein da jolas, ez da, eta hori dana Hori benetan niretzat izan da Neku, zai, izan da dirudi, igual, simple dala Primero erotzate, kosate kargadora Dirudi igual erresa dela, baina ez dakit, niretzat da avance bat eta ondo geratzen da, gainera aurrerapen bat parkatu Eta hori, oza, azkenien, ez dakit Vale, zentroko gara, hemen ikusten dut justu ikusko zure Hor, apurtzen da, geratzen az geldi Eta gara, ustetzen da bat, orduen, pentsatzen da, venga, segaitik ez, no llebre bile Osea, joan solan astiro, ze, karo norbait urten da horrelako dugu batetik, gainera hemen egoten diez neku arma da dana dakue Eta ostras, esan, bueno, a ver, astiro Ordeno, joten asko betigaz, ez nekin nindik, maregin nindik joan zan, baina kontu zibil nintzen Eta hor justo apurtzen dago arbola bat, bale? Jarretzen da horre erantza eta ordeni jarretzen dutzat, gutxinaka, karo Zezeiken zer zeukan, astiro baten, bale? Orduen, ikusten dut, geratzen dela uste dut horra horri, ez da guzti zibre, hor nion Vale, sartzen dut barruen, ez dut ikusten, osea, ikusten dut bezala zer, gutxinaka noiki urbiltzen gehiago Eta geratzen da arbola horreko horretan, eta apurtu egiten dau erabateko hori. Eta orduen, ja, nau asko zurbillo geratu da geli. Eta azken honetan, ja, geratzen da berriro behitea da dinez, ja, hau niri da. Orduen, geratzen ez geldi hemen, pum, eta ezeukan ezebez, bakarik, eskiztakit, lan munizio purba, baina eskizeukan ezebez. Eta gara, hemen, kontuetan mazari, ustot, hemen, geratzen dut aldetara, eta han, urrutian, ez da, ikusten da, hor, ikusten duzue, hor ikustot bat. Eta ez nekin ageriko ziostan edo ez. Hor du, joten azperatzetik, eta hau ez dakit zela mukatzen zan egiz izan. Vale, hori, kometen dagoen azena, sin más. Eskerrik asko, azken suskriptori hori, bosgarren hori.
suskribetxagatik, gero bebai, zue komentarioak, likeak, eta hori badakizue kostatzen mari batzuez bideo honek, edo bai, bideoek, emon like, suskribitu, komentau, oso garrantzitsu da, esan dut bai, komentau, mesedez, komentau. Eta, bueno, badakizue, geratzen bazari bideo bukaeran arte, agertuko jatzue hor zein dan azkeneko bideoe, eta bebai, agertuko jatzue, azkenien, zein dan zuentzat gomendagarrena, ez? Gomendatzen dut zuen nire bideorik onena zuentzat. Hori beho oso ondo dago. Así que, bueno, negozio nire beste bideo bat ikusi duzue azkena hor jartzen dut zuela edo zuei gomendatzen dut zuena. Vale, ez dakit tekote beste zer komentetako badakizue nabilea kolaborazioak egiten zubiak egaz eta nahi badozue gehiago, komentau bebai azkenen bera gaztetu zen bideoik diezitzelak eta pasen dut oso ondo eta kontu dut naz, jendiri askoski gusten dienkola zebitzela esazino gehiago ez dakit zela, baina egizizan nik bakarrik egiten duazen bideoek ez dituzte enbeste zuzestino. Baina, bueno, vale, hemen geratzen ez galdi baina bapatien, ikusiko zuen. Ikusiko zuen, guztote mendala. A ber, azten ez, jazta, hor da. Azten ez topetan, da disparetan doztie, orden, binaz oso urduri, ez nekin nondik zegoen. Igual, ez dakit hori zan, baina binaz oso urduri. Zerak zuzea Fortnite'en, bakarrik zoik ezen, igual, talien zoik ezen ez da inbesten dut, baina bakarrik zoik ezen pintzara oso tenso. Orden, hemen, geratzen ez hemen kanpuen, zesnekin, nondik etorriko zan, eta, ez dakit, bapatien, a ber, ez dakit zan. Bai, ez dut, hor onduen, egon da, bale, entzuten dizte jo. Eta hor onduen, dau, zubiantzerako bat, hor azpizen, ez dakit, ikusidan lehen, baina, justo, azpiko zubian, karo, beste jokalari batzu bebai zartu diez, eta azten diz tiroka, ez nazkotu batzen, da hor, heltzen da bat, eta ondino, horra sartzen da beste bat, urteten da beste bat, heltzen dau, eta ostot ondino dagoela beste bi geratzen dizela, ez, edo bai, oi, pues lako golpeatu da, bale, heltzen dut hau, usteot, botaten da, bale, ojo, badek zago gatzen dena, ez da oso dugu gatzen egizizan, botaten da lurrera, da orduen, ostot ez toala ikusten, eta orduen, aztenaz luteta, baina urduri huel, orduen, hartzen dut hau, eta, a ver, eskaietan dago, ez dut ikusten, ikusi zuen, ez dut ikusten, eta bapakti, jiretan az, eta begiratzen da emerriro, eta, moden dozta bat, jazteiko tize armadurarik, vale, eta hori, orain tiro baten ez da irik. Así que bueno, badakizu, guztu bai atxue, es que este cosa es que osateko. Así que badakizu, guztu bai atxue edo dana dalakue, suscribidu, emon like, eta, dana, urrengo baterate. Agur!